gipuzkoa maite dugu. Maite ditugu gure hiri, herri ertainak, herri txikiak, maite ditugu gure mendiak, baiarak. Gipuzkoarrok jakin izan dugu historian zehar, gurea defendatzen, gure eskubideak aldarrikatzen eta babesten, eta baita ere besteekiko elkartasuna adierazten eta lantzen. Egoera txarretatik atera izan gera, askotan, une zoragarriak ere bizi izan ditugu. Pertsonak baitira garrantzitsuak guretzat, baino benetan, esaldi hau, danon ahotan dago, baino guk dugunean, pertsona ditugulean, ditugula, garrantzitsuenak eta zentrogunean jartzen ditugula, benetan ari gara esaten. Bai pertsonen eskubideak defenditzeko, noski, baina batez ere, denona den Gipuzkoa eraikitze horretan protagonistak nahi ditugulako pertsona guzti horiek. Eta bai, badago zer horbetu, nola ez. Ikusi besterik ez dago, Gipuzkoaren erdia baino gehiago, zareten emakumeok, paiatzen dituzuen desorekak. Soldatetan, aginte postuetan, jaietan, edo kalean libre ibiltzeko garaian. Oraindik ere, gezurra badirui ere, Gipuzkoako bi herritan emakumeek ezin duzue libreki zuen herriko jai nagusian parte hartu. Erakunde publikoek ezin dute honen aurrean beste alde batera begiratu. Arduraz eta inplikazioaz soluzio bideak eskaini behar ditugu. Eta honen alde lan egin nahi ez dutenek, ezin dute lekurik izan erakundeetan. Zertarako aurkezten zea Juankar diputatu nagusi izatera. Ba, Gipuzkoa hobe baten aukera ikusten dudalako aurkezten naiz. Eta zentzu horretan nire ekarpena egin nahi dudalako EH Bildu osatzen dugun gainerako kideekin batera. Tasunean oinarritutako politikaren garaia dala. Politika humanoagoa, gertukoagoa. Kale, plaza, auzo, herri bakoitzean ukitu daiteken politika. Ez gaitezen konformatu. Lan asko daukagu aurretik. EH Bildun determinazioa eta talentua soberan ditugu gauzak hobeto egiteko.